Kaixo Joseba, ongi etorri Bilboko Areatxara. Ni Irune naiz eta hau da gure txurreria Iker eta Irune. Gure txurrak probatu nahi dituzu, etorri nirekin. Oindala 40 urte gutxi gora bera, nire gurasoak hasi ziren, hasiera baten txurreria Iker izan zen, baina gero ni heldu nintzen eta txurreria Iker eta Irune aldatu egin zuten. Gu feriantak gara, mugitzen gara, baina batzuetan leku fikoetan egoten gara. Adibidez hemen Bilboko Areatxan. Hemen egongo gara otsailera arte. Hainbat txurro mota ditugu. Txurrok normala baditugu porrak, txokolatezkoa, zuriak, esnearekin, eta txurro beteak be bai. Gehien saltzen diren txurrak, txurro normalak, betiko txurroak. Orain Gabonetan gaudenez, gozaltzeko batez ere txurro normalak saldu egiten dira, baina bebai edateko txokolatea. Gure historia ezagutu eta gero, ikusiko dugu nola prestatzen ditugu gure txurro famatuenak. Hau da Iker, nire neba, eta txurroen aditua da. Txurroak egiteko 3 osagai behar ditugu. Ura, irina eta gatza. Irin hau gari irina da eta irin berezi bat da txurrak egiteko. Hasteko, irina baetuko dugu. Grumak kentzeko. Orain gatza botatzen ari da, zaporea emateko. Ikusten duzuen moduan, osagaiak nahazten ari da. Eta falta den osagaia ura da. Jakin dezazuen gure masa eskuz egiten ditugula. Eta bakarrenetakoak garela. Orain ura irakiten dago eta botako dugu nahasketa egiteko. Ikusten duzuen moduan, masa egiteko indartsua behar zara. Masa erreposatu egin du apur bat, eta orain masa lantzen hasiko da. Hasiera baten olio pizka bat bota behar dugu, eta orain lantzen hasiko da. Masaren tekstura aldatu egin da. Masa finagoa dago, eta orain prest dago moldean sartzeko. Non dago sekretua txurro batzuk egiteko? Batez ere masa eskuz egitea, baina baita ere maitasuna gaz. Masa prest dugu, eta orain moldean sartuko dugu. Orain galdaran gauz, olioa berotu behar dugu, 200 gradu, 220 gradu gutxi gora bera, eta txurroak bota baino lehen, olioan mugitu beharko dugu. Txurroak ez itxasteko. Oliotan, 3-4 minutu egon beharko dira. Bilbotarrei asko gustatzen zaizkie txurroak. Egunon baten, ezin esan dizut, kantidade bat, baina kiloak. Bueno, Joseba, Gabonetan bero-bero goteko, badakizu zer egin behar duzun. Txurroak jan, goraintxeak Iker eta Irune txurreriatik. Eskerrik asko.